Zu 10 urtez talde batean egon zarenean biren aurka jokatzea, suposatzen dut are eta gehiago, partidu benetan berezia zuretzako. Bai, a ber, egie da aurre denboraldin bi aldiz hola jokatzeko aukera izan nola, orduan pixkat ohitu naiz eta eskerrak, oain ja benetako partidu horietan tokatzen zaigulako, ba, adibidez, ligan daula, 3 puntuk jokundarenen, ezberdina dalako, eta bueno, aurre denboraldiko partidu horiek eskertzen ditut pixka bat ohitura hori hartu ahal izateko. Suposatzen dut lan asko dituzula bertan oraindik, ez da? Ez dakit, emozio horiek mantentzea erreza izango da, zergatik, claro, jokoan puntua dago. Bai, saiatzen naizena da ez asko pentsatzen, ze zuk esan duzun bezala puntu jokundare eta hori da azkenen gure helburu bakarra. Beti esatean bezala eta halaxe egiten dio baita ere, partidu hastean momentu tio launek ez dare, eta gero ja behar baldin bada joango gara zeo ze hartzea o dana dalakoa, baino bitarten, lagunik ez dau. Alde zaharreko kontua dira, Tenerifetik galduta etorri edo Tenerifetik 3 puntu poltsikoan, ekarrita etorri partidu honi aurre egiteko. Bai, eta ez die edonolako 3 puntu ez dare, azkenen, Tenerife oso ratxa onen zetorren taldea zan, lehenengo aldiz galtzen dola, eta bueno, azkenen, guk, gure jokuen gendun, berai baloi gehiago izan zuten, baina bueno, azkenen gu sartu gendun gol hori, eta egie da ez dala bakarrik 3 puntu, baizik eta ze 3 puntu lortu genitun. Egia da Real Ikeragarri ondo dabilela, emaitza onak lortzen, bueno, de hecho Tenerifen kontra bakarrik galdu dute, teorian, kakotx artean eurak dira favoritoak, nola aurre egiten zaio Real bati, edo buruan dago zergatik ez, Teneriferi irabazteko guzti izango gara, Realari ere bai. Bai, a ber, azkenen, badakigu gu non garen, noa goazen, eta berdin zaigu aurren jartzen zaiguna favoritoa baldin badago ez, guri hori berdin zaigu, guk, nahi eta behar duguna da gure jokuein, egin beharra dauzkeun gauza horiek ahalik eta hobeto egin, ze azkenen Reala oso talde ona da, oso talde potentea eta goran eman barraukena, orduan guk egin beharreko gauza guztik ahalik eta hobetona eta zuzenena egin, eta irabaztea joango gea. Azkenen, talde bakoitza bere helburu eta estilo ditu, eta bakoitza berea beteko du. Azken euskaraz nire aldetik, sensazio ematen du, partidero pauso bat aurrera ematen ari zatela. Beti hobekuntza bat ikusten da taldearen jokoan, hori barrutik ere sumatzen duzu. Bai, a ber, azkenen, zerotik, gutxi gora behera zerotik hasitako talde bat da, eta gauza eta kontzeptu asko landu behar izan die eta lantzen jarraitzen dugu azkenen, eta hori denborak ematen du. Orduan, pixkanaka astero gauzak hobetuz eta gauza berri on horiek atatzen dien bitarten, gure lana ondo egiten ari gean seinale. Ane, denboraldia amaitzen danean, balixo dagoena da, hor agertzen diren puntuak, baina askotan esaten da, ez da futboleko topiko bat, puntu batzuk gehiago balixo dabe. Imaginatzen dut, Tenerifen lortutako horiek gehiago balixo dabela, ez? Bai, a ber, azkenen, astebukara hontan bezala, berez gure gainetik egon behar duten taldeek die, eta gainea galdu gabe zetozen, eta 3 puntu horiek beraien kontratan nola irabaztea, azkenen, 3 puntu oso garrantzitsuk izan ziren, baina egia da adibidez Levanten kontrako partidu hortan baita ere berezi izan zala, gure lehenengo 3 puntu izan ziela, eta beraiek badie gure talde zuzena edo arerio zuzena, orduan, talde bakoitza dauke daukeu, gure ilusioa 3 puntu horiek irabazteko, eta kasu honetan, bakoitzak berea dauke, egia da, Tenerife goran egon beharko lukeela dala, eta hoi beste aliziente bat dala. Antzeko partidua espero duzu? Esan nahi dut, partiduaren garapenen horretan. Tenerife eta Reala esatezu? Antzekoa gure partetik esango nuke baietz, ze azkenen, gehien bat, Reala eta Tenerife izaten die baloi gehiago izaten dutena, baina bien arten esango nuke Reala gehiago izaten dala baloia izaten dona, Tenerife askotan proposatu behar izaten donen estankatu egiten da edo idea gutxixeo ditula esango nuke. Realak ordea, nik esango nuke, urte askotako, lanketakatik, proposatzeko kapazitate gehiago daukela esango nuke. Hala ere, guri hori berdin zaigu, eta gu benetan nahi duguna da, guri tokatzen zaigun alderdi hori ahalik eta hobeto egin, Eta beraiek proposatu nahi dutena proposatzeko, bada baloiakin, baloi gabe, guk gure egingo deula eta guk burrukatuko deula azkeneko minutu arte. Vale, eta azken hau, nire aldetik zuri buruz, osea, azkenengo urte hauetan partidu larregi jokatu barik, hemen orain Eibarren, dana jokatzen ari zara, ez dakit zelan sentitzen ari zaren, imaginatzen dut konfiantza aldetik eskertuko duzula, gero fisikoki eta abar, zelan sentitzen ari zaren. Ba, zuk esan duzun guztie notatzen da egia esan, bai, fisikoki, bai konfiantza aldetik, hasieratik, nereganako konfiantza hori erakutsi izan dute, eta bueno, saiatzen naiz, zelaien beraiei bueltatzen emandako konfiantza hori, eta egia esan gustua sentitzen naiz, azkenen, behar nona zan minutuk eukitzea, fisikoki, errekuperatzea, eta bueno, gauza horiek, sentitzen ari naiz eta bizitzen ari naiz, eta hori eskertzen dut. Erderaz, bai. Vale. Segunda victoria de la temporada en Tenerife, un Tenerife que venía de ganar en Zubieta. ¿Qué tal el partido? ¿Qué sensaciones os dejó? Pues bien, al final, quieras que no, lo que queremos son los 3 puntos y no es que dé igual, pero al final si se acaba un partido con los 3 puntos, sea jugando bien o mal, pues al final, pues es muy importante. Es verdad que al final, fue el Tenerife quien tuvo más el balón, más ocasiones y a simple vista pues mejor diríamos, pero lo que es defensivamente estuvimos muy bien y nuestro trabajo lo hicimos bien, por lo tanto al final lo que importan son los 3 puntos y es lo que conseguimos. Más importancia aún, viniendo de perder en casa contra el Barcelona, aunque sí, es la segunda victoria consecutiva fuera de casa. Sí, al final, teníamos buenas sensaciones contra el Barça también. Al final no sentimos que nos hiciesen tanto daño como igual otros años han podido hacer, o no sé si es que no tuvieron el día, pero nosotras defendimos muy bien y al final, en este caso contra el Tenerife también defendimos bien. Al final son equipos que ante nosotras tienen que proponer y bueno, al final con esa base pues sabemos lo que tenemos que hacer y la segunda consecutiva que ganamos pues es importante, sobre todo porque al final ganar puntos fuera es difícil y nos motiva al final poder ir fuera y conseguirlos. Hablando del domingo, partido especial para el club siendo derbi guipuzcoano y especial para ti después de tantos años en la Real. ¿Llegas motivada? Sí, claro, joder. Pero no solo personal, sino también como equipo. Al final venimos de ganar los 3 puntos en Tenerife, con buenas sensaciones contra el Barça también. En ciertas cosas que sí o sí tenemos que estar bien, estamos bien y entonces, bueno, pues es un poco como una sensación de equipo, de ilusión también para este fin de semana y teniendo en cuenta que la semana que viene hay un parón, pues es como que motiva más, ¿no? A hacer el último esfuerzo y que se acabe bien, la primera etapa de esta temporada. Ocasión inmejorable para conseguir la primera victoria en casa. Sí, estaría bien. Al final ya tenemos ganas de poder celebrar algo en casa y bueno, ojalá sea. ¿Cómo ves a la Real? Porque está siendo una de las sorpresas, diría yo, de este inicio de temporada. Pa mí sorpresa no, al final yo creo que la Real cada año su objetivo es estar lo más arriba posible y han hecho un equipo muy completo para mí. Creo que es un equipo que no debería de perder muchos puntos y creo que están en ello. Es verdad que bueno, la semana pasada pues no consiguieron, la semana, sí, hace dos con el Tenerife, no consiguieron igual, lo que esperaban, pero es un equipo que va a estar arriba, muy completo, difícil de batir y para mí es donde tienen que estar arriba. Como te preguntaba, Amaia, ¿se puede de alguna forma esperar un partido similar al de Tenerife, un partido en el que el rival, es el que un poco te va a empujar, un partido en el que va a tocar, ser fuertes tanto física como mentalmente de aguantar? Yo creo que en general sí, al final no solo por nosotras, sino por ellas sobre todo. Al final, tienen muchísimo nivel y son equipos que proponen. Por lo tanto, lo más probable es que propongan ellas, pero bueno, también te digo, nosotras, estamos muy preparadas para ello, nos sentimos cómodas y, como tú has dicho, al final cada semana estamos mejorando y bueno, creo que también les podemos hacer daño. Eskerrik asko. Barkatu, azken. Bai. Hay plan antieuna, porque impone. No, la verdad, no, porque creo que hay muchas que tienes que cuidar, pero no, Etna sí, al final impone, pero bueno, sí que nos ha tocado jugar contra ella más de una vez y creo que hay muchas jugadoras que pueden hacernos mucho daño y aparte de Etna hay que trabajar a todas, sí.